Yeah.
Ah!
Hay que sacarle toda la cascarilla, exprimirle todo el poco. Pero eso te digo yo.
ya. Mira, hola.
bukatzeko, FL Mayan, beste azpeitiarra irabazi du. Jose, la vaca! Eta hori ba, turismo artean ja podiumak hasiko gea. Hirugarrengo turismo maila izan da Bruno Scherer. Turismo artean, bere bitiet inguzgarri horrekin izan da, Beñat Población. Una maica GP Iru aquí. Iñaki Alberdi. Bakarlekuaren artean, ba, hirugarrena izan da, Josu Beitia! Aitor Manso. Eta azkenien eta beraz eta beretzigarren urraki gira igoeraren irabazlea, Joseba Iraola! Ahora ya,
Eskerrik asko da nahi, eta aurriko karrera antolako dugu Azpeitiko Rally Sprint, Urraki Atreves, Tibera, Azarroako Gita Zazpi. Zaiu gobera, eskerrik asko.